Begira ezazu puntu hori. Hor gaude. Hori da gure etxea. Hori gara gu. Bertan, maite dituzun guztiak, ezagutzen dituzun guztiak, aipatu izan diren guztiak, existitu den gizaki oro, hor bizi izan da. Gure poz eta sufrimentuak, mila erlijioen gatazkak, ideologia eta doktrina ekonomikoak, ehiztari eta biltzaile bakoitza, heroi eta koldar bakoitza, zibilizazio sortzaile eta suntsitzaile, errege naiz nekazari, maite mindutako bikote gazte, aita edo ama, haur itxaropentsu bakoitza, asmatzaile eta esploratzaileak, moral irakasleak, politikari ustel bakoitza, superstar eta buruzagi goren bakoitza, gure espeziaren historiako santu eta bekatari bakoitza, hor bizi izan da. Denak, eguzki izpi batean eskegitako hauts maluta batean. Lurra oso gauza txikia da eremu kosmiko zabalean. Pentsa ezazu, general eta enperadore guztiek isuri izan duten odol ibaiez, beren ospe eta garaipenerako, puntu horren zatitxo baten momentuko nagusi izan nahian. Pentsa ezazu, pixel horren bazter bateko biztanleek, beste edozein lekutako biztanle ian antzeman ezinen aurka egindako krudelkerietaz, gaizki ulertuen maiztasunaz, bata bestea akabatzeko irrikak, gorrotoaren bizitasunaz, itxurakeriak, geure irudimenezko garrantzia, unibertsoan posizio privilegiatu bat hartzen dugunaren ilusioa. Guzti hau, argi zurbileko puntu horri begira ezerezean geratzen da. Gure planeta puntutxo bakartia da iluntasunean, penumbra kosmiko bikain eta inguratzailean. Zabaltasun guzti hontan ez dirudi beste nonbaitetik gu laguntzera etorriko direnik geuregandik salbatzeko. Lurra da bizitza ahalbideratzen duen ezagutzen den planeta bakarra. Ez dago beste tokirik etorkizun hurbilean behintzat gure espeziak migra lezakeenik. Bisitatu bai, egoteko oraindik ez. Gustatu edo ez, momentuz lur planetan egon behar dugu. Astronomia, apaltasun eta izaeraren formatzailea dela esan da. Agian, ez dago gizakiaren eromena erakusteko adierazgarri hobea gure mundu txikiaren irudi urrun hau baino. Niretzat, irudi honek gure ardura azpimarratzen du, elkar hobeto trata gaitezen, eta puntu urdin zurbil hau zaindu eta babes dezagun, inoiz ezagutu dugun etxe bakarra baita.